nik azken trenan ja, beste egiten zenituen eta, nik banun pixkat, inozentzia puntu hortatik olako pop izar izateko... Benetan? Aita baino gehiago balio du nere ustez, inguruan dituzun musikariekin pixkat hitz egitea, gelditzea kafea hartzeko eta batzutan sentitzen zara horrelako pixkat itxorraroa, sentitzen dituzun gauzekin. Nintxo zue hori? Ni elkartu izan egin. Euskal musikarixen artingatuta itxezare? Lagunen artean. Beti daukagu kuadrian baten bat gaizki kantatzen duen. Gaizki kantatzen Nik ere baditut batzuk, Hartzen baditugu nire beste hasi nintzeneko audioak, ojo, Rosaliari ez zaion pasa, agertu zen Jo, hor, itxus. Aztorrekiz de bende, Janus Lester izena zer da? Nondik da? Ja, eske ez dakit hau igual izango da, bizitzan gehien indiatan galdera. Bueno, ba orduan topatu beste izen bat. Izen nahi zuzaten, claro. Kimi Zefa! Orokorrean, idatzi dudanean abestiakola ere buruan nahiko garbi dudana nori idatzi dudan hau, inoiz beste pertsona hori ez da konturatu. Untxak hor dagoate! Kontau zen duen anekdoti benetan zabizeko zuzeneko esklusibo baten. Txinitzen bertsoa botatzen, eta herriari txinitzenean blokeau nintzen. Nengoa guapissimo gontzen, ze jendeak ustezun emozionatu nintzela. Claro. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Can you handle this? Kaixo, zeitxol, zer modu zaude? Ondo. Ondo bakarrik edo oso ondo? Ondo, momentuz ondo. Zeba itzer resake deukezu? Resaki? Bai, klaro, San Sebastianetan super ondo pasau genduleko zuketanik. Kontatuko dugu ze pasatzen San Sebastianetan? Benetan hori meloi zabaldu bigu. Benetan hori zabaldu bigu? A ber, Es que claro. Ondo pasau gendun. Bai. Oso ondo pasau gendun. Gauzatxoak egon ziren, Gauzatxoak egon ziren. Aitzi, askotan esatotzut bakit, askotan esatzutela, baina juergako nire akompainante, eske top irunza, Pues, a ver, irunza, favorituenetan, Entzulei esango diegu. Oraindik San Sebastianak Vale. ez dira pasa. Baina bardin da, hau grabetan gau esan ontan, jakin deizuela San Sebastianetako izela ja. Osa, goizela, etzi. Hau grabetan gau esan ontan, emitiduko da berandua. Baina ingo dugu beste kapitulo bateko sarrera batean kontatuko dugu bertan pasako zaiguna. Izengo dala, klaro, aurreko urtin be, San Sebastianetan urten gendun, eta egixe da kuadrilla handi bat urten gendula ziran, baina gero danak etxajuzin, eta gatu ginen, las niñas. Las niñas, mano a mano. Eta gatze ganei las niñas, edo ze. Momentuz, informazioa daukeu, hor interesekoa dugun baten bat ibiliko dela. Bueno, a ber, interesekoa. Saltzi hori da. A ber, nik kontauko gauza bat. Zer? No, izenik eno emota, baina. Eman izenak. Ez, a ber, ez que ez da nahi izenik emon, ez da nahi pertsona hori txarto itxit, ez da nahi hemen trifulka bat sortu, baina. Kontauko eta aurreko neonitzela evento baten. Mitiko malen eta bere eventoak. Egonitzen evento bat Itxoin, badaki zein den. Eta esango dizut malen, zuk ezakizu, baina nik evento horren inguruko kritika egin nuen goizean irratian, en plan, ze koño dau, ze mierda dau, no sé qué, eta gero me encanta porque zu arrasalan, oi, onan oie, ze ondo. Esta bape evento mierdi. Evento horrek daukena da gauza bat. Randoma da. Ez que randoma baino gehiago esango neuke da gizon asko da evento hortan. Bai. Gizon asko. Da oso gizon. Evento hori da oso gizon. Zentzurik ez duten gizon asko daude. Osa, zentzu gabe doazen gizon asko. Bueno, a ber, evento bat, nien hoi edato gehiago mota, evento bat. Evento hortan gizon asko esan. Gizon horren tartin, aktore famatu bat. Danok esautzen zu, Enoi esata zein dan. Baina, aktore famatu horraz, pasau baten, ni reportari modu neuela, danei evento horri buruzko galderak eitzen, evento hortan pasetan dizen gauzei buruzko galderak eitzen. Aktore famatu, baina zehaztuko dugu gehiago ez da gure generaziokoa. Osea, baiko gizontxore bai. Ez dugu gehiago zehaztuko. Badazpada. Gizontxo. Gizontxo. Vale. Total, gizon horri galderak eitzen hasi nintzen, eta derrepente asteate erderaz. Hobeto galdetzen bostezu, holan baino holan, ze holan igualau, ze holan besti, hobeto galdetzen bostezu, baina eske, bueno, ez pentsau zanik tono baten lagundu ingotzut. Zan tono baten, esplikau ingotzut zuriko itxautxu neskatila, mansplaining, paternalismoa. Neskatila gazte, ez dakizule, beraz da nire sektoreku, eskazetarixo, ez zer, baina, bueno, esplikau ingotzut, zuko beto hain da izun, nire arpeixe esan, bueno, eta gainera,
ez oitxute, baina, bueno, askotan ikusi guzolako egoerak gizonak, guri, neska gaztio ditzen. Eta orduan gatu nintzen nahiko arpei eskasa zigerri izten, da orduan hasiaten esaten, enabil esaten zuk zelan emizun zure bierra, Ja, claro, guapa, baina bai esan duzu. Bai, enabil esaten, baina, total, hori pasau zan, eta egiz esan aktore hori nik ja pixkat. Aurretik ere vibra honak ere niri ez zizkidan ematen, esango dugu. Bale, bazkenengo gauzat esango, ona gonbidatugu, esan etorri. Ona gonbidatugu? Gonbidatu genuen. Serio? Gonbidatu genuen, baina esan etorri, zestaki euskeraz. Eskerrak, Ja, vale. dato asko motenga. Nik, eske, incluso bere izena esango nuke. Nik ez. Nik ez haitzi, hola nazten baga, hasi genke, ja, sartzen prentza rosan, eta jau Eske, hola hasi biko geunke, porque hemen esan genuen, malen, hasi behar ginela izenak ematen, eta ez dugu gure promesa bete. Ja, baina eskordundanak hasi biga, Bueno, filtroak ere izan ditzakegu, batzuk bai esan, beste batzuk ez, bueno, egoeraren arabera. Uste dut kasu hontan, gizontxo horrek egin zizun mansplaining eta gero, esan beharko genukela bere izena. Tranquilegon, izenik ez, Inizialak, baina, iniziala. ez dut uste bidanik baina, Listo, da, Nik gizon uste baietz. aktore bat, euskaldune, Euskaldune. Euskal Herrian bizi dena. Vale. Eta horraz nahiko. Bai. Kontatu behar nizun, zuk kotxean nola garbitzen duzu, tia? Garbitzen baduzu, ze badago garbitzen ez duenik. Ba, behitxu, akortaz Kristela Portustilako txeku. Ostia, hori kontau. Bueno, de repente egun baten topa honean, kotxeko Kristela apurtute atzaldeko 6:30. Osea, aparka honean kotxi, junitzen 6:30 kotxi garajin sartza, eta ordu erdiko tarte hortan Kristela Portustien markinen. Garbitxu gendun irubider kotxi barrutik, eta alan dabe aurrekun, haino arroitan nire kotxin montau zan, eta koitxauek kaltzak apurtu zitzu zen. Egia da, bueno, Ze ezen moztu. printza txiki bat zeuen. Da irubider garbitxu gendun. Ez que oso gatsa dalako zer pastan. Karnabalak datoz, malen. Altxasun etorri barzara. Bai. Aberregia den, Segunetan da. Eta zure bai. Segunetan albaduzu. da. Segunetan da. Igual hau ja emitit, otxaiak 17:18. Vale, 14 bezeta duko. Otxaiak 17:18. Vale. Osea, 17 da, karnabal eguna. Juergi da horegunin. Claro. Aste artea da. Vale. 17 da, aste artea, Bai, ni fijo parranda da, eta hurrengo gunean, ba, bueno, nik jai eskatu dut ere bai, ze parranda da gauean. Bai, ni fijo noie. Vale. Ni fijo noie. Ue! Fiesta, fiesta, oso ondo. Ni fijo noie. Vale. Oiane, be bai, emangotzi. Oiane! Oiane! Gero, bada bisontzako leku zure txin. Moldaukoa. Vale. Bai. Bueno, Oiane erretza da. Ni desmakia hoitxena, pijami pitxo, baina Oiane bereze hola. Oiane sartzen da bere eyelinerrarekin, hola? Eyelinerra, impecable. Bolsarekin, hola? Bolsipinitxe, tak. Dala, listo. Dobrengo guni nahitzen dago, altzau, da bierra. Total. Bueno, bai, karnabalak aitzike guai ilusinio itxoste altza zure jutik, Beldurra pasa behar duzue apur bat, A ber, eske gozat, ez dut pietan odolan roiut hori dana, Bueno, zera mitologia da, Bai, baina kulturala da. Baina odola benetaku impresinio ditzen dau kanpotik, Bai, eta asko impresionatuko zaitu, Osea, benetan, flipatu egin behar duzu, Bueno, eske beldurra pasatzera goaz. Osea, esan nahi dut. Baina ala ere... Noche terrorifika? Ez, gainera tarde terrorifika. Jauelin. Jantzi barzaret ere, bai. Ja. Prestatuko dituzuentzako bi mozorro, improvisatuko ditugu, lasai, sorginaz, nahi duzuena. Eta zuek ongo zarete inauteri barrutik bizitzen. Vale. Okerragoa izaten da, kanpotik bizitzea. Vale. Gero ere bai egiten da, como, hori, inauteri desfilea, eta kanpoan egoten da jende asko begira. Guaia da, barrutik bizi, eta zure bai inauteriaren parte sentitzea. Hor, Vale. sentitzen duzu benetan, natura, mitologia, eta aspaldiko garaietako zera sentsazio hori Vale, barruan. me encanta, vale. Nik Transformatu egiten zara. Altzasun bada veganoik. Bai, bada vegano. Eta, zeitzen dabe. Nik ez dizute zer esango. Ostra, eski pentsona Imaginatu, baina, klaro. Bai. Kabra bitxen di. Ezakit. Ja. Suposatzen dut baietz. Vale, Bueno. gogu deuket. Bai. Ja punta bot fetxi. Prestatu aurpegia ere odole zikintzeko. Nik hori ezio, nire Bai, eskinkerraz estoi bat. Enbigu. Bai, Kari, egun hortan, zabax. Basatia gara. A ber, baina gauzat, ez dut zuen moten kreston iguine. Niri tzela Bueno, motozte. apurtxo bat, usain Odolaz txarra Maria dauka. bitxena, Ai, txika, baino txerri odola da. Zer. Entzularen galdera. Entzularen galdera, aste hontan zeinek bialduzku, pentsot gure fan handixenak bialduzkule. A ber.
Maili! Maili, zelako nobedadi Mailitxu. Eskerrik asko, onena. Guazen entzuta. Apakariz, amendoa nire galdera. Zure etxeko zein obiektu gabe ezingo zinateke bizi etxan zaudenean. Agur! Eskerrik asko, Maili, mi esker zu zaudelako, eskerrak zu zaude, zu eta gainerakoak ere bai noski. Maili barik, hau mundu hilitzake bardin izango. Total. Hemendik, esango dugu, ez dakigu zuek zareten, Maili, Iñaki, Leire eta konpainia, egin digute Instagram kontu bat, abildua zetan sabiz. Edo zetan sabiz. Zetan sabiz. Haiek izango dira. Fijo. Ez dakigu. Bueno, atematek da baldin badiaki norden. Baina aztion Maili, azeiot berba, ez duzte zer esan, Surprise. Venga, listo. Mailitxu entzugu ja zure galderi. Egiturarekin jarraituko dugu. Nafarroatik, beratik dator zuzenean, Janire Lester, ez parkatu, Janus Lester. Kantaria, gitarrojolea eta musikaria, kimikan doktorea da eta txoritxo batek esan digu lekuetara berandu heltzen dela beti. Gure artean kimika izango dugu, maitasuna tabu ote da, arnasa hartzen erakutsiko aldigu. Ez gaitzala loak harrapatu gaur gurean gonbidatua, Jokin Pinatxo Olaziregi! Azarkezpena, Bueno, gure gido hilari xekin. gido hilarionak. Janire Lesterrena igual ez duzu lertu. Ez duzu lertu, normala da. Horaitzen naiz, zu kontatu zenean. Norbaitek kontatu zian Janire Lesterrena. Bai, nik? Ez du goratzen oso ondo zertzen. Uste dut, Esplikaben gotzugu. azaldu zeniatela, baliteke gaztea sari batzutan. Horakat burutan Janire Ez, Lesterena. porque geroago izan zen. Geroago izan zen. Bakize pastan da, Itxoin. benetan. Egin rimander. Baina beste dakizun zuk. Ze pentsa duzu dela? Bakit hemen atera zela, eta ez dakit Ni zertzen. izen Ez oso, dut gogoratzen. Janire. Norbaitek esan, nik Janire Lester entzun dut, eta esan dut, banekin zertzen. Vale. Bale, a ber, benetan zabizen dugu entzularen galdera. Aha. Gauzi zein da, batzutan entzulik bialtzen da bela, eta beste batzutan igual ez da bela bialtzen hile askotan. Vale. Ordu negotega galderak mendigetan. Eta askotan mendigaute be ez doguz lortzen, eta askotan einizegu galderi geukein, peluka bataz, eta izetega Janire Lester, Marta Lasarte, Alexa Rdui, Marina Gris. Marina Gris. Orduan, bai. Eta, Vale. bueno, pues Janire Lesterren. Baina Eta Janire- segaitxik euskal musikarixekin, ez dakit. Ona etorte zarielako. A ber, tributo bat inberraldin bada noiz baita edo, ez da ideia txarra, Janire Lester. Dirua guretzako. Osea. Janire Lester. Bueno, zemos zaude jokin. Ongi, pixkal lasaiago orain. Bai. Bueno, ez dakitze azki denboran non gauden, orain. Guk ere ez dakigu. Vale. Ez dakigu, baina, bueno, bardin da. Vale. Hau da, Ainhoa Etxebestek esaten da, modun, Atemporala. Atemporala. Baina bai badakigu begiratu dezakegu, ze igual fetxaren bat edo esan dezakezu, eta hori bai, kontuan izateko bai, jakin ez barko gabe zain beste genuke. atzerapenakin, Ba, Osea, ez gabe zen zain. esateko besterik gabe pixkal lasaiago, urte hartuko dulako pixkal lasaiago. Beharrun Bai. ere bai pixkal gelditu, ze 25 izan da kriston gaineroa. Eta lasaiago, beto, eta ondo, esan ondo gozatzen kontzertu. Segaitxik izen da 25 kaineru. Jo, bira, atera genuen lore, atera genuen 24 bukaeran. Eta aldi beren, koinzituzu, doktoretza bukaerakin, diska berri baten aurkezpenakin, eta izan da pixkat, espero baino handiagoa dena. Ze, ateratzen zu disko bat, eta inoiz izakizu oso ondo zegertatuko den, ez, Ja. zenbat jendek erosik sarrerak zure kontzertu bat ikusteko. Gero nahi gabe normalizate dezu etortzea jendea, ordaintzea 15-20 euroz ikusteko, baina pixka surrealista da, Ja. pixkat hankak lurran jirita, eta izan da dena oso kolpera, jende asko, pixkat bizitza aldatu zait, azken urte honetan, aldi beren doktoretza, kriston kurrazoa zela, hori aurrera atatzea, eta izan ditut, motxila asko, juna izenak guzten, urte hasieran, baina pixkat horren resaka etorri zaidana gero, orduan, pixkat hola ibili naiz, gora bera, Ja. eta 26 uste dut hartuko dara pixkat ezberdin behintzat. Jokin ezke egixe da, zuek 2022 hasi zinien, ez? Mhm. Osea, ez Duela dira hainbeste gutxi. urte. Hiru. Osea, irurte honetan, zure bizitzik derrepente indau, beste bira bat hartu dau, ez? Bai, eta oso pozik ez, azkenen, ni ibili naiz musikan lehenago ere bai, beste talde batekin, eta Azken trena. azken Ez nuen ezagutzen. Bai, azken trena. Deitu genuen hola, ze, mitiko hartzen duzun zure lehenengo lana 16 urtekin eta iten genuen larun puntan lan. Hor badaude vale. benta pare bat, Bai. eta kamarero bezala iten genuen hor lan, nik nire lagun batek, eta taldean lan egiten zuen beste, parte hartzen zuen beste batek. Eta hola ditu genuen, ez dakit, iozaten noiz baita larunera? Ez, ni ez. Horrelako Edo bai, igual bai. tren bat, ilotzen dena, goraino, askainetik, eta, klaro, guretzat eguneko momenturik onena zen azken trena, iristen zen Ostras! momentua. Ama ona. Horregatik deitu genuen azken trena.
Orduan, nik azken trenan beste egiten zen dituen eta, nik banun pixkat, ezain dela esan, inozentzia puntu hortatik olako pop izar izateko... Benetan? Pixkat, Bai. Ikusten dituen Freddie Mercury, ikusten dituen pila bat artista eta esaten nuen, ze guai, esaten nuen, ze guai. Orduan, oain, obviamente ez naiz pop izar bat, baina, ikusi izatea, badagoela jendea, ja, zura bestiak abesten eta pixkat hortara iristea, hain denbora gutxien, bai izan dela niretzat olako, zakit, buelko txiki bat. Zer entzuten du Jokinek bere etxean? Denetik. Euskal taldik adibidez zeintzuk entzun duzuz. Aparte, Euskal taldez aparte. Interestate ezautzu txuaznak. A ber, orain, Euskal taldeetatik gehien entzungo duena izango da Olaia, igual. Vale. Olaia entzutet asko, baina Laguna delako ere bai. Naparrone fiel, Gorka ere bai, azken urtean asko entzun dut, Merina ere bai, asko entzun dut, pixkat, igual, Espalak ere bai, asko entzuten dut, pixkat hor mugitzen naiz. Gero ere bai, hau da orain, aktualidadean, gero, nik esango nuke bizkan ere gaztaro osoan entzun duela izaro asko, inaute lorrieta eta kentzazpira, pixka tortik nator. Ere bai entzun duela asko, eta gero internazionalkin, ez nahiko, ez da gindola esan, denetik entzuten duen oietako bat. Odena nahiz entzuten gaur Harry Styles gustatu zailako nola jantzi den kontzertu baten. Ja te pega, bai. Eta gero egon, entzuten kontzertu bat, orduta erdikoa, piano bat, bakarrik, hola, nire etxen, senyore bat bezala. Hostia, bai, holako guzteatzuz. Denetik, kriston kontrastan, eta gero joango naiz festibatera entzutea ezagit. Iseo ere, bai, jo que se. Musika urbanoa ez dizu pegatzen. Ez dit asko pegatzen, egia da, trap batek ez dizu, bueno, baina aurreiritzia da, igual. Aurreiritzia da, baina, ala da, egia da, festa giroan edo, oso ondo sartzen zait, ez da, ba, jendea, igual, musik hori deskartatzen duna, nik ez dut inondik inore ere, deskartatzen gauza da, nire egunerokotasuneko erritmoa ja bada nahiko azeleratua, trapa sartzen badiot, igual. Ja, da musika urbanoaren barruan ere gauza asko duela, ere desberdinak, baina bueno. Eta adibidez Aitana bat, usteatzu? Ez dut asko entzun Aitana. Ikusi nun, hasi nintzen ikusten, ez zuen egin dokumentala. Metamorfosis. Ez duen bukatu, baina egon nintzen ikusten pixka. Ondo dago. Zer bintxandu batzun? Iruditzen flipa, bueno, kriston kontrastea, zuk imaginatu dezakezunakin gero denara, ez? Ikuste duzu horrega ditula motxilak, edo magnitude horretako izarrek dituztela motxilak, eta pixkat hori ikustea, nola sufritzen duten, nola gozatzen duten, eraldi beren, pixkat, pasatzen dire, zuritik beltzera oso azkarrez, edo behintzat, pantailan hori ikusten da, ez? Eta laguntzatzue olako dokumentalak eta olako gauza kontetik laguntzatzue bai ofizixo hori ez hori txena inbeste. Etxatzen torten berbi. Ez idealizetan hainbeste. Ikusto zu, igual superguaixen boten dau kanpotik, baina ostra, depresioa pasau dau, supertxartopaztan egon da, dana ez tala bezain politxa. Ja, baina, bueno, ez dizagunaztu dela, persona superprivilegiatu bat, eta tresna guztiak dituela, ere horri aurre egin alizateko. Klaro baietz. Balio dizu pixkat, hori, pixkat relatibizatzeko. Bai, baina, igual pentsa duzu superposibizidala eta super hori, eta depresioa duke berez. Ja. Bueno, zuki guzti duzaz, nik uste dut hemendik pasarien artista askok, hemen aipatu dutela, Olaia, ere bai, pixkat, Euskal Herria den txikiarekin hemengo estenan pixkat artista askok, pasatzen dute, edo dugun horrelako gora bera oiek ikusita, nik uste dut hori estrapolatuta, Aitana bezalako perfil batera, biderrogei izan beharra dula, ez? Gero ere bai, zorion momentuak ere bai, klaro, imaginatu, Bernabeu bat ite dezula, eta momentu hortan bizi beharrezun hori ikaragarria dela. Baina bai pixkat balio du, Aitana baino gehiago balio du nire ustez, inguruan dituzun musikariekin pixkat hitz egitea, gelditzea kafea tartzeko, eta pixkat ubikatzeko. Batzutan sentitzen zara horrelako pixkat bitxo raroa, sentitzen dituzun gauzekin, eta... Jokin baina ditxo zue hori? Ni elkartu izan nahi. Euskal musikarixen artingatu eta ditxo zare? Lagunen artean. Ez musikarien artean, ez da horrelako, nola esan, maguen elkarte bat bezala, ez da horrelako musikarien elkarte bat, baina... Baina, egisa nahiko neukela entzun zuen kafe horretan, ze konbertsazio ukitxo zu esan? Pixkat sentsazioa konpartitzen orokorrean, ez azkenen, bada lan mota bat, hori bakarrik ikusten dena publikara ematen duzun irudia, ez? Gaur hemen ematen dugun hau. Eta gero horren atzean badaude kriston beldur pila, kriston kezka pila, batzutan min pila, igual ez ditzunak gainerrez erakusten, gero ere beste zorion momentu asko, ni normalki nahiko lasaia izaten naizela horiek erakusterako garaian, orduan pixkat horiek konpartitzea, zure posizio berean dauden edo egon diren horiekin, kriston desberdina da, nik nire kuadriako bati kontatzen bat. Hombre, claro, pero porque leku berdinean bizi zarete eta empatia asko zaundiagoa da, ze ulertzen dute.
bizi duzen egoera. Nik jakinaiko horizuke eta hau da, tontakeria bat, baina galdetu Ojo. behar diot musikari bat, adibidez. Vale. Beti daukagu kuadrian baten bat gaizki kantatzen duena. Gaizki kantatzen du. Nik ere baditut batzuk, Baina kantatzea asko gustatzen zaio eta berak uste du ondo kantatzen duena. Berak uste du kantatzen. Berak uste du ondo kantatzen Nik ez duela. dauketolako, bueno, Beti ez egon da baten bat. Uste duela. ingurun igual baten bat eukineike, bale. Kriston ahotsa daukala. Bale, bai. Eta kantatu, baina ingurukook ez dugu asko gozatzen bere kantu hori. Vale. Hemen kasua da, zuk artista da, musikari moduan. Utziko diogu bizitzaz gozatzen eta bizi dezala ez, zera ilusio hori, edo esango diogu, aizu. Igual zurea maitia kantatu, baina ez dedikatu. Hombre, itxingotzeu, ez. Baina hortara dedikatzen da. Ez, baina Edo gustatuko saiatzen ari da. litzaioke amets bat dauka, Vale. talde bat sortu nahiko luke. Nik itxingo Zer nuke. egingo genuke hor? A ber, nik esango dizut gauza bat, Ze ez dakit ze puntutaraino den txarra, abesten esango dugu. Ez du ondo kantatzen. Bale, ez du ondo kantatzen. Baina Desafina... Ja, itzi, nahi jakin nor gaitxi zabi zen. Ez da kasu konkretua, baina beti dago baten bat inguruan. Ez que hain segur esateko ez da Ez, kaso txikitan, ni akordatzen naiz, Nik- klasean bagen eukala bat, ematen zuela oio bat. Kantatzen, osea... Eta uste zuen, eta bueno, nahi zituen Camp Rock, nahi zuen... Bueno, Ojo, Camp Rock, Karo, nahi zuen leku Ojo. guztietara Eizen duen joan. kabrokeko castingen ipai. Ez, baina, jo, ez. Ez que ni ere bai izan naiz. Bihotza Camp Rock zen Jonas Brothers, eta kontekstu guz. We rocks. We rock, we Buah, rock, chaval. down. Eta hankak horrela de mikroan. Ja, bai. Ba, nik esango izu gauza, nik esango nioke pixkat jarraitzeko, Bai, ez que adosna. Ni guain ez nire posiziotik janu sortu eta pixkat, guain momentu batean gaudela, hartzen baitugu nire beste hasi nintzeneko audioak, ojo, A ber, zuk ondo Zer- kantatu behar zenuen lehen ere, bai. Ojo zer dagoen audio Baina horietan. materia prima zeunken jokin. Claro. Buah, baina ez dakizu, pertsona... Ez dakizu gaur gaizki... normalki bai, oso gaizki abesten duen pertsona batek, ni bazkat koderian pare bat, bizi Ezin da. osoan zehar, Bai, abestu bai. dute gaizki. Belarri motza da, belarri motza da. Hori Holanda. Hori hola. Baina beti badago pixkat margen bat hobetzeko, edo sorpresa efektu bat batzutan, hori kristona izaten da. Rosaliari ez zaion pasa, agertu zen Jo, hor, ikus- aktorrek izderbende. Pixkat audizio... Bueno, eta esan dugula Harry Styles, ikusten duten Harry Stylesen audizioa Britain's Got Talenten izan zen. Benetan ikusi. Wow, Bai. gogorra, Bai. Gogorra. Eta gero, hori izan zen, laustartze, apuntatu zian denak separatuta, eta hori elkartu zituzten, eta intzuten One Direction. Baina... Bai. Eta Harry Stylesen audizioa izan zen, osea, Harry Styles da lagun hori esate jozuna. Oso ondo apuntatu zara, Britain's Got Talentea, ikusi ez zuze gertatu den. Baina hau ez da zurea. Hasi beste zerbaitetan. A ber, baina nik hor beste gauza pentsot. Musika mundun arrakasti uki alizeteko abotza da bakarrik. Bebai da igual proiektua sasarteti, suerti ukitxi, diru ukitxi. Gaur egun autotonerarekin soluzionatuta daude gauza asko. Hori, abotzan kontu igual ez da hainbeste atzabotako zaitxune. Benetan nahi bozu abeslari zen, igual funtzionetotzu, Nik uste dut, orokorran gaur egun ahotsa dela, proiektu bat aurrera ateratzeko behar duzunaren 5%, 10%, Bai, holako zerbait. Wow. Holako zerbait. Ba, behitxu, orduan igual lagun horrek. Gero berezia da, Ez dela bat konkretu bat. Ja, bale, baina esan nahi dut, lagun imaginarixo horrek igual aldauei. Aldu, zeratik esatu da, igual izan daiteke 5%, 10% hori, baina gero ere bai lan guztien aurrean, edo nire kasuan ez, igual izan daiteke ahotsa topatzen zu beste artista bat, eta dauka beste zerbait, destakatzen duna, baina jarraitzen du izaten bere lan guzti horren, 5%, 10%, orduan, kriston ahotsa ukitzeakin, eta ni baitut urbilian referente izan diren asko, kriston ahotsakin musikalki, kriston talentua dutenak, eta igual ez dute uki estenan horrelako presentzia hori, ez? Eta ni behintzat nahiko konbentzituta nago, badagola atzetik horrelako gregario lan txiki bat egin beharra, poliki-poliki, zure 5% hori pixkatateatzeko. Ez que askotan bai, behitxu, nik aurtengo oteko edizini ikusi zuen, zubaki bai, ez? Nik aurten ez. Ez duz ikusi. Hasierako bi kapituloak ze, baina mierda edizioa. Niri gusta bate, niri adibidez pasetaten Olivias, bueno, eske esposo esautzen. Bai, entzule Ni bakin nork irabazi duen bakarrik. Bai, bale, igual Kristinak hobeto kantetaban, igual Laurak hobeto kantetan, bueno, ez dakit zeinek teknikoki hobeto kantean daben, baina Oliviak zeuken gauza bat, zala presentzixi, magnetiki izeti, entzulikin konekteti, eta igual... Super normatiba izeti, ere bai. Bebai, esan ingogu. Baina, bueno, normatibak hor geixen adi, Horrek,
eitxotzu bai bidi. Igual munduko abotzonen neukibarik, munduko ez dakiz zerronen neukibarik askotan bai da konekteti lortzita ja, Ez que hortara nijoa, azkenen musika da hain ederra, Bai. aldezula ondo abestu, okerrago abestu, euskeraz abestu, txinatarrez abestu, baina badu komunikatzeko eta konektatzeko lako gaitasun batzutan ez duzula onena izan beharrik zerbaitetan, teknikoki, onena izateko zure mezu hori transmititzen. Zuk aldezu abestu, normal, edo zeinek abestu dezaken bezala, baina baldin mazkazu ikaragarrizko letra honak, edo konektatzen baldin baduzu jende batekin zure letra hori entzun, zuk abesten duzun hori entzun, eta horrekin identifikatu sentitzen aldena edo, horrek kriston indarra du, oso ondo abesteak, baina askoz indar gehiago nire kasuan. Osa, nire ustez. Alan dabe, egixerak ero jute zarenin zuzeneko bat eta entzutosun nik balora utxopio bat, abeslari bat entzuoten inkantetan, kriston abotza, kriston zuzeneko itxotzule, ostras. Baina depende norden taldea eta norden artistare, bai. Osa, ni baldimano, adibidez, Janus Lester ikustera, espero dut Jokinen gandik ondo abestuko duela, baina baldimanoa ikustera Nafarroa 1512, a ber... Baina konektatuko dute publiko batekin, beste modu batera, eta lortzen dute. Bakial, Lazoui, directamente Malakias, bebai, super hori dala. Super autotune. Ni galetu nahi nizun, Jokin, Janus Lester izena zer da. Nondik da. Ja, ez que ez dakiko. Hau igual izango da bizitzan gehien indiatan galdera. Bueno, orduan topatu beste izen bat. A ber, hipotesisek atakeuz. Janus Lester. Nik Lester bizitzan behin entzuot. Eta zan, la isla de las tentaciones acusan Lester. Kabroiura. Janus sekulo estot entzun. Vale. Orduan hori da niroña. Itxoin. Jakinda igual kimikaria zarela. Ja, igual... Zer ikusia izan dezake... Tabla periodiko kozoze da. Ez. Baina komposaturen kimikan badaude Janusak. Ere bai badaude. Vale. Esplikatuko izuet. Eta Lesterrak? Lesterren bat egongo da. Ke friki, no? Bai. Me encanta, dale. A ver, Lester da, nik abestu baino lehen, nire bizitza osoan, joditut instrumentu batzuk, baino gehien jodut saxofoia. Jodut txarangetan, jodut berako bandan, lesako bandan eta saxoa jotzen unean, bazegun Lester Young deitzen zen saxofonista bat, Amerikarra, aspaldikoa, 70 hamarkadakoa. Lester. Lehen esan dizutenen ere senyore momentoitan, asko entzuten una. Eta Janus, da jainko erromatar bat. Zazkan 2 aurpegi, eta egoten zen zubietan, tenpluetan, etxeko ateetan, eta ikusten zen un aurpegi bat sartzerakoan, eta beste bat ateratzerakoan. Zezaten, faltzu zarela? Faltzu zarela? Feminista. Bere esan aia zen, gaur egun, zoa indik ere, ikusiko zu badea dela refe batzuk, ulertzeko da zela trantsizioen jainkoa. Ikusten zen un aurpegi bat, 2 aurpegi hori, sartu atera hori. Piskat ateen jolas horrekin, orduan. Nola, trantsizio bat izan zen, piskat, saxoa jotzetik, Janusekin benetan abestera-astera, elkartu nituen piskat, Janus eta Lester. Baina, ber, zuk nondik zenkizien Janus? Zeniko hori jainku hori ez da sekulik ezi, Bai, zuk urtarrilari inglesez nola ditzen diazu. January! Eta January, dator Janotik, dela Janusetik, dela urte berrirako trantsizio bezala. Ez que bastante friki, Baina, bastante super frikia. Vale. Badago beste zerbait, oso frikia zaren beste zerbait. Bueno, urteetan, oain ez dudalako denborarik, baina izan naiz oso bideojoku zalea. Vale. LOL erragutzen, ez dakiza, pega utxetu. LOL zalea ez. LOL pixka jokatu edo, baina gutxi, baina joku... Barkatu, zer da LOL? League of Legends. League of Legends. Bai, da horrelako estrategia joku. Hori pandemian pixka jokatu genuen horrela, kuadria, lagun guztitenak etxean eta ginenean, nola ezik ginen elkartu, pixka horrela. Ni hori baino basike, baina galdetzakuna, Sims, GTA? GTA jokatu dut, Minecraft jokatu dut, asako, hori izan da nire... Pegatzen dizu Minecraft. Nire jolas jokatuena, zeba pegatzen Minecraft. Ez dakit. GTA pe bai. Eta gutxi, igual pixkat txikitan, eta nola zen lehenengo GTA? San Andreas. San Andreasen igual, bai. Hortan jolastu izan dut nik. Bai, baina gero Minecraft bastante, gero shooterretan edo ezain beste, baina Minecraft asako. Qué guai. Por cierto. Janus, ontsa akorda bate. Ai, Janus ditu. Eta betik aurrera Janusito. Edo Janusito. Gauza bat.
Janusito, zuek, eskontxak korda bate, Janus Lester proiektu hasi zanin, gu gaztean hasi barri genbizen. Bai. Ni ez naiz akordatzen, aitortuko dizut. Ni bai. Eta egun baten egonitzen formula ipintzen, egun baten ez askotan maitasuna tabu ipintzen gendun. Eta nik formulan ipintzen maitasuna tabu, eta zapato azulin topa honeban, Nere bikotea. Zure bikoti. Maider. De repente. Eta ez hau, ai ama, sumalen za, ez hau tutxan inon. Garai hortan... Ez que, a ber, zuk imagina, niretzat lehen aldiz, oza, zegoa egon zen, entzutea, hori da, zure abestiak irratian, edo txosna batzutan eta jartzen, eta goratzen naiz esan ziala, egon nintzen zapato azulen, zian nor, esan baino. Eta ni, Maider, seguro ezetz. Ontxeator honena. A ber. Bakizu gero formulan kontabine bala hori. Kriston frikixen ditzen da zintzen. Maitasuna tabu! Bueno, aurrekoan! Jokinen neska ezagutu nuen! Tia, zer kontabinean. Bai, kontabinean. Ainoa Vitoria albundesko jonetan. Kontabinean. Bai, noak igual ordurako ez. Zegero parranda dota enun elkarrekin, Maiderrekin. Eta igual ainoak orduan ez dakit ezagutuko zuen, baina... Topo ginen ondarruko, Idoia taberna, nire taberna favoritu. Joder. Vale. Mira, nik bere bertsioa dudatu nula, alantzan jarri nula, baina sinetsi beharko, ja. Egia da. Hori da gure loturi. Eta ja, elkarrezketako lehenengo parti. Itxoinik esango dizut, azken ikusi zintu dela. Bueno, egon ginen izketan gairo, bai, egon ginen. Kontzertua, pila bat gozatu nuen. Osea, kristona izan zen, zintudan sekula ikusi. Eta, izan zen... Hombre, zure musika bai, noski, baina hori zuzenean... Gukere gozatu genuen. Zantzen pixka lekura egun hori, ze oinatu jo genuen lehenen, eta zuzenean jo ginen atarra bira, gero asken jotzeko, baina bai, kriston, bizi nuen bai, oso ondo. Eta esan da, Arrosalira goaz. Arrosalire goiz eta musikari tarti amaitza goiz, beste ofizio batera. Arrosali, gastroenteritiza baino kerragoa den Bueno, gara etorkizuneko Malen eta Itziber, eta Jokin. Eta konturetuga, Arrosalin tarti, Spotifyn edo beste edozein audio plataformatan entzuten basau ez tozuela ulertuko, jun YouTubera, ze ikusien bida. Eta beste lan pasau. Edo guaun ere ikusi dezakezu. Hobeto guaun. Eta ikusteko modukoa izan da. Ikusteko modukoa. Bueno, bueltan gaude, mentxe Arrosalirekin azteko prez, baina lehenengo eta ben Jokin galetuko dizugu, ia zure lanbidea berez zein den, lanbidea baino ikasketak zeintzuk diren, ze doktoretza aipatu duzu, eta badakigu kimikaria zarela. Hori da. Gaur gainera ez dakit zegaitxik esanen etorri bata zurixa ze Jokin. Ze ba? Karo, ekarri. Lasai. Ni naiz ikasketetatik kimikaria berez. Inun Donostin kimika, gero jo nintzen urte bat Bartzelonara, masterraitera, eta gero doktoretza Donostin, eta... Jokin esan enbitzuk gorrotatu itxena nik fizika kimika DBH-en. Ja, niko hain pixkatero bai, Fizika, kimika... Hori guztetan. Baina, Eta zeren inguruko doktoretza, igual ez dugu ulertzen ezer, baina... Polimerotan, egin non. Polimerotan. Hola, oso azkar, polimeroak ya... Me encantan los polimeros. Ez dakit zer den. Ja horrelako, molekula bat edo bi edo hiru ezberdinak erabilita, sortzen dira kateak. Imaginatu, A molekula, hori, A edo B edo AB, horrela. Eta sortzen dituz horrelako kateak, eta gero kate hau da polimero bat. Plastiko asko, horrelako kate pila bat elkarrekin dira. Eta gero nik iten dituna zen kate hauek, beraien artean, erreakzionarazi horrelako pelotita bat iteko. Horrela lortzen nun nanopartikula bat. Zelan erreakzionarazi. Zuk imaginatu katetxo bat dakazula. Ez? Eta katea barruan, badaude molekula ezberdinak. Parkatuko zat, katik oso baitzen, koño. Itxain, katik ikusi itxen di? Ez. Karo, eske, hortan hori ez. Badaude analitika, makina batzuk eta esperimentu batzuk neurtzeko eta ikusteko, baina zuk begiz ezin dituzu ikusi. Eta, imaginatu katetxo bat, eta dituzula kate horren barruan dauden molekulek, beraien artean, erreakzionatzea. Ez beste kate bateko molekulekin, baizik eta kate hortan dauden molekulekin orduan, espageti bat bezala, kate hau hasten da, horrelako pelotatxo amorfo bat egiten, eta sortzen duzu nanopartikula bat. Eta helburua da? Bira, nik iten gauza bat, kriston guapoa zela, horrelako nanopartikula bat lortu, eta nanopartikula hauek botatzen baldin bazen ditun ur edangarrira, eta argi ultravioletarekin iluminatu, mitiko tabernetako argi moreakin hor jartzen bazen ditun, nanopartikulan arabera ikusten zen ditun argi fluorescente gorriak, edo gintonika xuria jartzen, gorria, berdea, horia eta urdina lortu ditun. Hori edangarria bada. Ez bada edangarria, argi hau itzali egiten zen. Orduan balio dizu horrelako sensore modu batera,
Orduan, ur edangarrian disolbatzen baldin baituzu, fluoreszentzia hori ikusten duzu. Vale. Ur hori edangarria ez bada, itzali egiten da fluoreszentzia hori. Orduan, badakizu ur hori ezin duzula Edangarria den edo ez. Edo ez, Hori horregatik, da, sensore bezala. orain ulertu. Egiten, hau da, esperimentu bat. Eta horrelako, ez berdin egin ditu. Orain ulertu dut, ostia, kostatu zaite. Bai, benetan. Imaginatu doktoretza da. Me cago en la puta. Baitzik guk igual kasetaritziaz jarraitxeko da kimiki. Bai. Bueno, Zuek biak intzen duten kazetaritza? Bai. Xoki genuen. Bai. Igual gaur geube kimikari bihurtuko gaitzi. Ez dakigu ondino. Ez dakigu, Arrosali entzuko dugu, Arrosali gure kolaboratzailea da, Bai. Jokin. Kaixo, kaixito jokinito bonitito zelaik, za ederroi janire eskerrik asko etortzearatik plazer bata, zu hemen izatea, mailenetatik pasaden gonbidatu azkarren azara esan didate, petarditoena ere, bazarela loloio kari. Kari bisitzi bueno gaurkuna ikorrarure esango diguzu baina esperimentutan lanean jarri nahi zaitugu, ikusteko ia benetako kimikaria zaren. Bijimizeza esperimentotan ibiliko zarete bale. Bueno, kari aguantau es lo que erai bale karitxote, amo eres mi vida entera agagurrau paraltuna eta elordigis. Hori amainan beti zaten dau, Arrosali da oso altuna eta elordi zali. Indit gizton ilusio entzutea sintoniak, hainbeste dize etxetik entzunta, gizton ilusio, indit. Bai. Ja, Peni Arrosali bera ez tala etorten. Vale, besterik gabe, Zer daukagu? Kimizeza! literal. Hau da maravilla bat igual. Buah. Jokin, gaur atalonta ez getorri zure bizitzei buruz berbaitxa, hori Ondo gero? bizitzai. Gero. Hori gero, etorri ga, esperimento bat. Esperimento. Venga, ba. Batak azte Buah. zaizkigu, igual hau jaso behar dugu, ez? Bai. Egingo dugu. Iruditzen zait maravilloso hau, Vale, egingo dugu horrela, bat, bi eta hiru. Txain, Hala! Vale, listo. Science, Hau be magia egu. Espectacular. Experiments, kit! Juhu! Vale, a hain ver. daukagu. Venga. Guazen zabaltzak ahi, baina gure idei da, gaur esperimento baten bigut, esperimento horren helburu izen bida, 2026 on bat manifesteti. Vale. Vale, eta ondo paseti. Eta ondo paseti. Bikain. Hau baterako Buah, dut. zenbat gauza, Ja, total. Hartuko dut nik, Bai. kodernoa, Venga. doktorea naizela, bale? Venga, zu Venga, zara ba. doktorea, eta Zuk gu, izatozune. Venga, ba. pintxik. Nik uste pote ontara, Bai? ura botatzen badegu. Eta gero pastilla hori botatzen. Botako dugu ura, kolorante gorria, Vale, kolorante gorrixe. Zenbat? ojo, zakit. Ojo. Hau, doktorearen... Pastia kako, Doktorearen agolkoa da, a ojo. Ojo. Venga, zuk esan. Doktoreak gugan konfidantza dauka. Vale, oso ondo. Bitxu, Oso guai ondo. gatzen da. Hau edan daiteke? Bai, suerte. Igual bai, igual baldin Bai. bada sukaldeko kolorante hauetako bat eta igual edan daiteke. Hori txarra izen bida fijo. Vale, nik uste, karo, hau berez turkoa da guain, sukaldeko olioa. Ez dakagu, Bueno, dakagu. hori no pasa barna. nada. Ja. Nik uste hori botatzen badiozu, Mantela zikinduko da, gora nik uste dut etorriko da. ezetz, nik uste dut ezetz. Botakot kutxarilla bat. Nik Doktoreak- uste dut ezetz. Uste du, Guain bak zer dena, guain ez dela eske zer mantela gertatuko. zikintzen badugu problema da, Holan. Ez, berezingo hasiko da, mitiko pastilla. ez da. Vale. Gabardilla. Buah. Doctor. Zeiritzeu, guzu, doctor? Bez, claro, eske oliva. Experimentu! Experimentu! Que Bai, ama, bajona, Itxain. Baizue zientzian zer izan den beti politena. Nahizu zabaltzi. Bai, eske azazkala jarniti ditut. Kaosa. Kaosatik etorri izan dira aurkikuntza asko. Baritugu, 3 esperimentu modu Vale. paraleloan, Vale. Do it by yourself. momentu baten, Nik hori koleratu elkartuko hori dira. botakotzet. Ze, Vale. jo que se. Vale. Tan hasta hoengo. Nire tartean abonat. Ai, si, hemen gehiago. Vale, jarri zuen basoak, Bai, Vale. txoenen. txoin, ez dago usain oso ona, ez? Pixka piztia. Txoen, hemen hasi da, ja? Vale, ura behar dugu. Ura behar. Ure, amen. Ai, ama, imagineta sari elortzo gule de repente. Buah, Kriston gauza... Vale, imaginatzen? itxoin. Bai, gauza bat azmeti. Nor lehenen. Nik botako dut. Venga, ba. Vale, Buah, venga. eske... Malen menudon- lehenengo. Ah, vale. Ondo ikusten da oian, kamaran. Eutxiko dut bazpada? Vale, a ver. Venga, ba. Vale. Ai, ama, nerviosona. Mantela dago garbitu berri, Ala, venga. Vaya, hija. Ala. Non dago kristalezko, ezta? Jari. Buah, eske Baina, gerditu da supergogor, Menudo bekoa. tapón. Bekoa dago supergogor, Ze pasabako. A ber, itxain. Eta, egon, Claro,
kristalizatu da, ez da crystal powder. Crystal growing powder. Crystal bihurtzen da. Hortarako dela. Eski lehen ikusi... Mira. Claro! Kristalizatu egiten da. Txanion, Guainatea hori hortik, claro. Kristalizatu Egia esan bastante guapo, Está todo guapo. ¿Qué sabes, benetan? Kristala da literal. Ojo, Kendu oin. Txain. Ojo, Claro, Ez. hosti bat emon da besta bagatzen. Claro. Baina... Kristela iot. Igual, hau da... Kristela iot. Goi mailako zientzia, hau, Ojo, Tana ibarik. Vale, aitzi. Vale, va. Guaik ze presio dugun guk, Osa, hau da gero, ja. Total, kristela iotu. Vale, ba. Vale. Esteko, vale. Venga. Horrek igual behar ditu 3 litro burra. Ojo. Ojo. A ver. Zer dau? Maizera! Espectacularra, hau, Bonita! Ai, amaitzi. Zientifik izan. Que me muero! Osa, dale gehiago. Ama edose. Listo, ya está. Buah, nik uste dut baking soda eta... Ojo, bota ur gehiago bainik. Tu. Naztu pixkat hori. A ver. Listerine! Esplosio bat igu, betetan. Ojo, Hostia, kolorea superpolita. Venga, va, ya. Vale, no eta sé- jo gutiena. Venga, va. Nerea izango da, botako diozuna ura. Ez. eta- Bukaerarako utzi Ai, dut, behitxu, porque... lakasitu ahi, kolori juteako. Maixuren esplosio. Hostia! Ojo! Ba, Ama guapadi! Ze pasatzen da beran? Kristela sortu zube bai. Edo? ez ogitzen dudan egia esan. Ez dut ez dago goratzen zegoeta diodan. Que guai! Ama guapo. Buah, Itxain. Eta oin! Benetan science. Bastante polita. Bueno, listo. zientzia. Total, oso bueno, intenso izen da. ba, Listo. Rosalinen tartea, listo. Hau, egingo dugu horrela eta garbituta egongo da. Vale. Vale, Bi. Eta hiru. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueltan ga, elkarrizketean, bigarren partiaz. Bigarren Uf, parti. zelako ondo pasau a Rosalin. Ai, ama. Niretzat izan da, esperientzia... Bueno, berri bat kimikaren munduan, Total. Jokin, inaitzut galdetu, kimiku izeti guaixe da. Ze gaur oso ondo pasaugu, baina zelan da lanbidi barrutik. Normalki ez da inguaia, Ez da inguaixe. Nire esperientzia izan da, ni kimikari bezala gonaiz, nire laborategiko, edo tesiko laburtoitan. Horita gero ja ez naiz laborategira itzuli. Orduan, da lan bat, edo izan da nire kasuan nahiko bakartia. Ze azkenen, zuk hartu kontutan, reakzio bat aurrera ateratzeko, inbarra dituzula aurretik, berreun bat saiakera, bueno, ez dianak gertatzen ez. Claro, probatzeko. Hori, probatzen ez. Ensaio error, pixkat horri biltzen gara. Bai. Orduan, pixkat guzti hori planifikatzen eta aurrera ateratzen, eta pixkat, ezakit, akatsezkoak izan dien hoien frustrazio hortan, laboratiko lana da oso lan bakartia, eta frustrantea. Orduan, pixkat, hola, geroia da, egiten baldin maduzu lan, beste talde lan kontekstu baten, baina kimikan ez da inoikoa, bakoitzak eraman ditulako pixkat bere proiektuak, baina zientzian beste esparru batzutan taldeka antolatzen dira. Vale. Ze azkenean zuk behar duzu zure lankideak ditun esperimentu horien emaitzak, eta zuk bestearenak, eta pixkatola, baina kimikan orokorrean ez, pixkat... Bata zuri xaseote sari, Claro, batakin, Ke guai. guantekin... Zergatik da zuria, eta ez da... Da rosi. Nik ez dakit, ja, zez... Da rosa biok. Ez dakit zein den bersio ofiziala, nahi teoria bat dela, azkenen laborategin zaudenen zikindu itentzea. Orduan gauzak pixatzen ari zarela, edo nasketak egiten ari zarela, zikindu itentzea. Eta zuria da, zikinkeri guzti horiek ikusten dituzun, kolore bakarra. Ikusi Normalin Bai. hobeto da disimuleti, ez? Segurtasunean, imaginatu, Claro. erori zaizula zerbait gainea, eta ez duzula ikusten zer den, Eta edo non, dagon. claro. Orduan, vale. nire teoria hori Zentzua da. dauka. Ja, Zein da taula periodikoko zure elementu favoritoa? Wow, ze galdera ona hori. Ona, bai! Nik esango neuke, zutzako zein da? Nik bakata. Oxigenoa. Egunero arnasten dukuna. Zein da zuri? A ber, daude oso guai gas nobleak, de por sí. Baina Osea, nobli di edo txarra di. ez daude asko, osea, gutxi dira,
Eta, bueno, helioa birazo guapo. Helioa guai da, botzan aitzeko. Hoi da, pues, gas nobleak, eta pixkat estrukturalki eta guai daude, gero merkurio ere bai oso guai dago. Merkurio ikusi. Hori gauza platea gue? Hori da. Termometrotan, Termometrotan dagona, eskura, hau nuke esan marko de baino, eskura botatzen dezunean, nola gelditzen den pixkat likiditoa bezala, tantana. Baina super kutsakorra da. Kriston kutsakorra, ez da eskura bota behar. Nondik ateratzen da merkurioa? Minetatik izango da, pixkat. Vale, dena bezala, Edo ze bada inkutsakorra, porque esaten da, baina ez dakigu zergatik. Metal astuna delako. Metal astunak, beraien atomoak orokorrean kristona handiak dira, eta atomo horiek pixkat zure gorputzarekin kontaktuan jarri, eta zure gorputzak absorbatzen baditu, arriskutsua da. Wow. Mutazioak eta gero etortzen da, minbiziak eta... Vale, oin beste gai bata... Ez, nik nahi dut kimika. Super interesante. Vale, ordune galdetu eski jazta ukiko denpora asko. Ja, jo, ez dakit, badago zuk kimiko moduan kontatu nahiko zenuken gauza super kurioso bat. Super kurioso bat. Sekule eukizun esplosio handixen adibidez. Edo bitxikeria bat oroar gizakiok ez dakiguna, osea, de por si ez dakiguna, baina asko harritzen zaituena zu. Esango dugu bide batez, dida gazteako... Pixka pentsatu behar, hau? Gazteako dida saioan, kolaboratzen zabiltzala, eta, bueno, kriston tarte interesgarriak egiten dituzula, batematek entzun nahi baditu, hortxe, guau plataforman ere saioak entzuteko, ze benetan superguaiak dira. Mira, kimikak badu gauza bat, hau alde, kimikaren alde romantikotik, ez, zero zientziatik hau, kuriosoa dela, ez dela oso eskalablea, ze esan nahi dut. Behar bada molekulen arteko harreman txikitan funtzionatzen dituzten gauzak, edo elkartzen badituzu bi molekula mota, kantitate batean, behar bada erreakzio batzuk eta bi hoien artean ematen dira, baina gero hau eramaten zunean eskoz eskala handiago batera, eta saiatzen zara, bi molekula hoien arteko harreman hori edo erreakzio mota hori replikatzen, baina bikin beharrean, 50 edo 100 aldi berean, ez dute berdin funtzionatzen. Eta nire irutzen nahiko guapoaz, azkenen eramaten dugunean hori molekuletatik pertsonetara eta gizarte batera, uste dut... Berdina dela. Eta eramaten duzu hori, eskala bat, hainbat milioi txikiagotara, eta hala ere, berdina gertatzen da, bi molekula elkartzen dituzunean, beraien arteko loturak, beraien arteko sinergiak, beraien arteko erreakzioak, bi hauek zerrekin erreakzionatzen duten eta zerekin ez modu batera funtzionatzen du. Hau pixkat handitzen baldin baduzu, eta ja, bi molekula beharran, bi atomo beharran, atomo edo lau molekula sartzen badituzu, ja erreakzioak aldatu behar dituzu, orduan ja, ez, zuk ulertu dezakezu, bi oxigenok beraien artean modu batera funtzionatzen baldin badute, 6 oxigenok ere bai. Eta ez. Ez, eta hori da kimikaren, zailtasun handienetako bat, baina aldiberen gauza ederrenetako bat ere bai, azkenean abanikoa da asko zaundiagoa, tiru izintzai dela bizkat gure reflejo polit bat. Wow. Sekulo pentsauzu supermetaforiko ipinitxe kimikei buruzko kantan bat eitzi? Kimikan... Imaginau, atomoa, molekula... Osea, aparte, ala ere, kimikoa zara, kimikaz aritu zara orain, baina oso intensoa zara, Jokin. Jode. Intenso baino gehiago. Hau esateate, baina intenso alde honen, asako esateate hori, Ez da txarra. Intenso baino esango neuke frikixe hortan. Frikixe. Osa, tipo gustau itxatzule eta igerri itxanda guztia atzule. Intensoaz ikusi dio kimikari berari ez, como buelta bat, ez? Buelta bat emotzen. Harremanetan eta... Urrengo dizka, oxigenua. Imaginatzen. Nogenek ez dauka kanta bat. Bauka. Nik kimikari ez diot inoiz abestirik egin, baina bai egin diot kimikaren munduan, pixkat, bideo hortan elkartu edo berarekin lan egin dutan pertsona bati. Eta ez abesti hon bat, gainea. Lankide bat? Ambitoko bat. Baina famosu edo ez? Ez. Harreman bat izan duzu pertsona honekin? Harreman laborala. Laborala, oza, lankidea. Oza, esan leike laneko pertsona toksiko bat. Piskat igual. Berak badaki kanta hori berari... Eta ez dut inoiz kontatu, Berak badaki euskeraz. Eksklusiba! Gutxi. Vale, orduan, Jokin da guri esaten, kanta bat dedikautzela bere lankide oi bati. Ez lankide oi bat. Txarto esaten. Piskat. Ambito, hautzeko piskat irekita. Sektoreko lankide bati. Vale.
Ai, ama. Hemen galdera, honekin harremanduta. Zuk ze iritzi daukazu, besteen inguruko kantak edo esaldiak kantuetan sartzeaz. Edo gu benetan zabizen, besti buruzko gauza kontetiei buruz. Ze bardin izango Ja, litzake baina bereze. guk kontatzen ditugu besti buruz, guri ere, ez, eragiten diguten. Karo, baina musikarixek berez bardin, Oso esan nahiot, ni musikarixek bana eta kanta bat eitzen botzet. Nire lagun batek eizten danai, nire lagun bat oso txarto pasagot, beraz harremana eten eiot, eta kanta bat eitzotzet. Imaginau benetan zabizen konta izotela izen bari, baina iguala da, Ja. Bueno, zuk ze iritzi daukazu horren A ber, inguruan? nik egin dut. Osea, nik Bai? idatzi ditut abestiak, baina hainbat. Eta abesti bat idatzi, pixkat maketatu, eta ja forma hartu abestiak, eta gero erabaki Igual ez? ere bai. Eta sekula jo dute zure atea esaten, hola, ni naiz. Ez, orokorrean, idatzi dudanean abestiakola, pixkat nahiko, nire buruan nahiko garbi dudana nori idatzi dudan hau, inoiz beste pertsona hori ez da konturatu. Eta nire buruan, Vale. haude arrazoiak konturatzeko, Wow, ez interesantea. Eta ez beti, eta ez justu lankidea, ez txarretik, askotan ere onetik, bai. Maitasuna tabu, hori dedikaute da? Ez. Vale. Maitasuna tabu izan zen berezia, ze harrapatu nindun olako garai, ezagit, intenso baten, harrapatu nindun. Joder, gehiago. Broma da. Eta jarren nintzen ikustera, zenbat kostatzen zitzaigun orokorrean, bai, bikotarremanetan, o familian, edo lagunekin edo bintzat pixkat, gure afekto hori erakustea modu naturalean, modu natural baten, eta komplejo hori gabe, ez? Superados, Ze batzutan, nazten da zure, maitasun hori erakustea zure ahultasun puntu batekin bezala, eta, niz horren justo kontrakoa. Eta, egon nintzen hor zurrunbilo baten pixkat ikusten, zenbat kostatzen zitzaidan orduan niri igual ere bai, eta nire ingurukoei, eta pixkat hortik sartu zen maitasuna tabu. Ke guai. Ez dakat inor burutan. Ja, baina, esan nizun, bai, atera zela zuretik, kanta hori, eta galdetu nahi nizun, artistaren, ez baldin kanta bat, ez bada ateratzen zuretik, nondik idatzi dezake artistak? Artistak beti idatziko du beretik, ez? Bueno, berez aldozu idatzi, zozer super impertsonala buruz. Hirugarren pertsona. Egixea dana ikusto gure begixetatik. Hirugarren pertsona horren lekutik idazten duzunean ere nahi gabe. Zuretik dago. Zabadago jendea ere bai. Nik pixkat abesti bat iterako garaian, normalki beti iten dut lehenen doinu bat, letrarik gabe, gero horrerit diot instrumentalizazio bat, bandarekin elkartu, pixkat etxean ekoiztuta hola, eta gero jartzen diot letra bat. Orduan egia da, ja nire kasuan, eta hau jende asko egiten duela. Ja pixkat abestia sortu duzunerako, abestiak eskatzen dizula ja non ubikatzen den. Abestia, nire pixkat, sentitzen duzu, abestia pixkat barnerako jagoa da, edo errebindikazioa da, edo pixkat hortik nik hori sumatzen dut abestian, orduan, batzutan, ez da nire kasua, oraindik nik ez dudalako hainbeste abesti egin, baina batzutan nik ulertu dezaket, norbaitek hartzea pixkat aktore rol hori, ez? Eta, ni jarriko banintz pop izar baten lekuan, ze idatziko nuke, ez? Bueno, baina hori bezuretik da, claro, zuretik da, baina ez da guztiz pertsonala, baizik eta zure amets batetik, edo ni izango banintz, jo kese, ni izango banintz benetaz egizeko aurkezlea, nondik idatziko nuke abesti hau, ez? Claro, pixkat, zure pertsona alde batera izara uzten, nizuen lekuan jartzeko, ez? Baina, pixkat, nik uste dut ezinezkoa dela separatzea abestia artistatik, baina artistak berak edo musikariak hartu itzazken posizioak edo ikuspuntuak, izan daitezke pixkat bere burutik daudenak. Jokin, zuk esango zeunke harremanetan edo jentizautosunin romantikoi eta zaela? Naiz kriston urduria. Bai? Orokorrean. Mira, zentzutan urduria. Tranquille motozu. Kriston, oain, egia esan, Janus hortarako kriston ondo etorri zait, porque, base de leches urduritasun horri buelta mamar izan diot. Untxak hor dagoate! Kontau zen duen anekdoti benetan zabizeko zuzeneko esklusibo baten urduritasuna zer lasen haute. Kontaukeu? Frontoiarena, ez? Ez que... Jokin etorri zan benetan zabizeko zuzeneko esklusibo bata eta bertan kontau ban fronto baten, zure herriko frontoien,
bertzo bat kantau izauntzela, zen gizan pelotari bati? Ba, nire bilagun pilota interpueblo zaira ezazuten. Vale. Ba, kuadriako bilaguni eta frontoien zeuela, blokeaute gatu zinela, zuri? Hasi nintzen bertsoa botatzen, eta erdi eritsi nintzenean blokeau nintzen. Claro, jendeak, lehenengoa guapisimo gontzen, ze jendeak ustezun emozionatu nintzela. Claro. Me encanta. Ta, claro, hasi nintzen berriro, eta, claro, nastu, frontoi osoa txaloka, tal, hasi nintzen berriro, eta iritsi nintzen, gutxi gora bera leku berera, eta berriro ataskatu nintzen. Eta, claro, ja, pues, hainbeste emozio, pues, etzen, bakizu. Claro. Eta gontzen olako isilune bat frontoian, boah. Halako baten beti batek esaten du. Opa, joke! Buah. Olako, buah, zuek izan zu imaginatu, nik ez nuen entzun, egongo zen haupa jokin ema daño tensio hortan. Inga jokin! Pelotaria ni nintzen, hila hostia. Eta hirugarrenan bukatu nun, buah, frontoiko txalo zaparra da hori igual ez diate inoiz eman. Osea. Eta arpeixe tomati pintxeza edo ez? Ez, baina nik uste sumatzen zaila dela. Ni oso urduri orokorrean, oain gutxiago, baina ezagutzen ez dudan pertsonekin, baina edozein, edozein. Bai. Rollo, jo que sé, bankura juteko eta... hori naiz ni, bai. Baina bankura edo supermerkatuko atendituko dizun pertsonakin edo... Baina eske, edo... Jokin, guazen pote bat hartzera, nere lengusua etorrikoa. Eta nik ez dut ezagutzen lengusua. Bai, hor, ja. Eta tenso nago. Bai, Zia lagun hartan kontatu izan dut, Bartzenora jo nintzenean masterra itera. Bai. Lehenengo urte erdian, gutxi gora bera, zegotako nituen. 2 hitz klaseko jendeakin, nintzen gai, bai. Bueno, a ver, eske berez normala da, osea, alako jendere baina bada horrelako kriston urduritasun, irrazional bat bezala, gaina nahi gabe pasatzen nula, klasea baino lehen pentsatzen, ostra, jendea, taleko alta, pixkat, gaina gero agobiatzen nintzen, jende asko dagoen kontekstutan, eta nik ez dagoen pixkat oso eroso, agobio horren barruan, eta nintzen gai hitz egiteko inorekin. Eta, claro, pues Janus etorri zait, como esker eskui, bai esker esker. Jokin aurre iritzi da, neukela esango. Ja, gero ere aldi beren esateat, ez zaizu sumatzen. Ez? Eta ni barrutik nago, baina, tensada oso ondo disimuleto zu, Lasaitasun totala. Bai. Osa, gaur be adibidez, ez dakit urduri zau esan edo ez, baina ikustu zaitzuk gaur ez, oso tranquil. ja elkar ezautzen garen, eta pixkat nago konfort leku baten. Eta esatu dute, Janusekin azkeneko 3 urtetan, klaro, eske, sortatu zaizkit, hainbeste kontekstu, ezagutzen ez duan jendeakin, lan egitea, edo ordu asko pasatzea, edo gaur zurekin gaur bihar, eta tal igual, azkenen, pixkat, ohitu naizela, iten naizela, baina orokorrean, bai sumatu dela, pixkat tensio hori, eta bainik ere, batzutan pasatzen zait, baina pixkat gutxiago. Horoskopoaren zein zara? Pistis. Nire modun, doiane modun. Ai, ama. Segunetakoa. Matxoak 19. Ui, 6. Matxoak 6. Ondo. Pistis totala intenso. Pistis, intenso. Sensibli. Ez dala berbaitzen, maitasun nahi buruz, behitxo. Ez da bela eitzen maitasun. Hori izan da, ez dala berbaitzen maitasun nahi buruz, edo ez dala... Bale, intensa horregatik, bale. Nik alde, bale, jo. Bale. Azken batez. Ez. Euskal musika panorama, como be. Oso laburren antzuteko, jokintxo, bai, galdetuko zu, musikari galdetu mitzau. Bale, galdetuko do... Euskal panorama izanan ikustozu. Nik uste super ondo, egia esan. Esan sorkuntza aldetik, uste dut, eta denok ari garela berdina esaten, baina inoiz baino gehiago badiala, kriston estilo pila, iten nahi diana, gaina geroz eta, sentitzut esparru askotan, geroz eta maila altuagoko musika egiten dela, nik dela, zerbait pixkat garrantzia ematen dio danean, sortzerako garaian, eta uste dut Euskal Herrian euskeraz gaur egun entzun dezakezula, nahi dezuna. Eta nik uste dut hori duela 30 urtetzela inerrez gertatzen, eta urten bai, egia da gero ere bai pixkat hau estenara eramaterako garaian, pixkat behar bada separatu dela kontzertu erraldoi, eta saletan ematen dituzun kontzertu hien arteko distantzia ez, behar bada ohitu gara kriston espazio mundiak beteta ikustera. Makrora, eta bain ikusten duzu, ezakit, Bilboko kafe antzoki bat guztiz beteta, eta sin más, eta tu, bete inberda, esan nahi kafe antzoki bat. Eta pixkat egia da, hor, bai badagoela gero beste gatazka, konsumo gatazka bat. Baina gero egia da, eszena aldetik ikustea sortzen ari dela euskaraz inoiz baino gehiago, eta pixkata banik hori asko zabaldu dela, nik uste dut onuragarri izango dela beti. Zelako arro berez, Euskal panorama musikalaz. Total. Marabili daukeu hemen Euskal Herrixan, marabili daukeu. Bai, denetarik, probatzeko denetarik. Bai, egiz esan Euskola bela beti ona.
¿Qué tal ahora? Kilometro zero. Kilometro zero konsumidu da. Bueno, bueltan entzularen galdera erantzungo dugu. Hoxe. Entzulearen galdera. Vale, galdera, guazen entzuta galderi. Mailik bialdu dau, aste hontan, guazen ikusta. Apakariz, amendoa nire galdera. Zure etxeko zein obiektu gabe ezingo zinateke bizi etxan zaudenean. Agur! Eskerrik asko, Mai, maite Eskerrik asko, zaitugu. Honen azara. Ez que, a ber, gauza ez dudala pasatzen denbora asko, etxean. Beti nabil etxetik kanpo, baino, hainei saiatzen, bueno, asko gustatzen zait, oean egotea. Esan nik ere bai oea. Oso garri gainera, ez oean loiteko, Osa, ze loiten dut, pixkat tirandoa gutxi, baino egitea oean, adibidez, zein esan, mailan ingo zenitun gauza, ordenagailuekin emailak erantzuten, oean. Edo, Bai. olako gauzak, edo abesti bat idazten, altzerela honorko olkaurkian, oean lan iztegon. Total. Bai. Oean, hola, urdan, nola enfokatu nire bizitza, egin ahal izate, hori izan dira Nire tripa izan da. Entzun da? Pixka bai, ni bai. Nola enfokatu gure bizitzak, inal izateko, zure lanen portzentai altu bat, Oian. eski imagina hori. Marabili. Total. Marabili. Igual da neketik ere pixkate azken aldian, baino dena hoetik, abestiakin hoetik, gauzak erantzun hoetik, erosiz gainera guain, proiektore bat, holako txikitxo bat, eta jartzen dut goiko, estoan. Baina hau debate bat da, A ber, Proiektoreanena debatea da, ze oso modan dago, baina berez gaur egun gustatzen zaigun kalidadearekin eta bai. proiektura puta batean 2 megapixeletan mierda bat. ikustea, ezakit, osea, zen necesidade, ez? Telebistak a ber, gaudenean. hori da, osea, borroka da, kalidadea edo konforta. Edo konforta, Bakizu, ja. osea, niegotea etzanta hor. Ja, total. Hola, gora begira. Bai, egixe da. Hor ikusten Stranger Things, Ai, kontuz horrekin. Ke ze guai. iritzi azken temporadaz? Kari, ez da denporaik hau erantzuteko. Azkar. Pixka gelitu naiz plof bukaera Pela. Bai. Zer ikusi ez, Bai. Ez. Piskat plof bukaerakin, Bai, total. Baina, zait, tripera. Ostras, aitzi jan, Tu. Ez entzuten. Guan ez etorriko. esaten zanean. Bueno. Ba, nire objetua oea, piskat esan Oea. nuke. Vale, oea, urrengo kanti jokin emizu oetik. Eta oetik ikustezun dana. Oetik bizitza enfokatu, oetik Vale. urrengo kanti. Vale, perfecto. Vale, jo, jokin super gustora hoga, kriston ondo Total, pasau. oso Nire guai. bai, nire Kriston bai. ondo Kriston pasau. gogun itun etortzeko, eta izan da Egingo dugu 2.0 maravilloso. bat, Ni Bai. encantadísimo. Seguro. Espektatibak bete guz. Ba, joe, parkatu. Osa, ikusi guzti erreakzioak ditugunean. Total. Wow, osa... Hor jarraitzu dute erreakzioak hor. Nik uste esplosinean ondo ditxu dala. Tripena. Igual... Uste daukadala puzker bat hor sartuta ateratzeko, Bai. ia. Baina nabil, eitxaroten jokin jun arte puzker, tia. Ja, bueno. Igual Puzkerrak no, no. horrela Ja, dira noiztik botatzen. puzkerrari bizkarran Ja, total. kolpeak. A ver, puzker. Vale, bueno. Bota, Nire bese. palo. Jokinekin hemenez, jokin ez alego bai. Oinez junde fina. Vale. Hau ez da lehenengo zita. Hau ez da. Bueno, Jokin, baskerrik asko etortaren opari bat zutzako esperimentu gehitzeko. Oh, yeah. Zure... Oparia. Zure tazan. Beste zumendi bat iteko hemen igual. Beste zumendi bat Total. itxeko. Bai, Eskerrik asko, maravilla. Eskerrik asko. Eta hoixe, bi Topatuko gara hortik, Seguro. baiten, seguro, eta bestela basagardotegian. Hori da. Zaten hori isen, da. bai, hor saltzasko. Hor. Vale, Bueno. entzuliai eskerrik asko, ikusi datorrena, ikusi ongo atala, da mairanga. Hori da, listo. Ikusi ataldanak, jarraitzu Jokin, jarraitzu Janos Lester, jarraitzu benetan zabiz aitzini, eta agur. Eskerrik asko denagatik, Eskerrik maite asko. zaituztegu. Aio, aio. Aste hona izan.